gara, eta ekartu gara euskara dugulako ikasi, eta egin ditugu gauza batzuk, baina lan asko dago egiteko. Ikasten dugu Ugnako Zientzien Fakultatean, Ingeniaritza Fakultatean, eta gu hemen hasi ginean bi arlo terdi eskaintzen euskara zitzia, eta 4 urte honetan lortu dugu bi arlo terdi eskaintzia euskaraz. Artikora hitz egitera, eta gero baita gutako bat joan zen parlamentura baita euskararen alde ea jartzen zizkiguten gai gehiago. Bai, eta hasi ziren erizaintzalekin, pentsatu zuten zerbitzu publiko batez lanean beharrezkoa izango litzatekeela hemengo hizkuntza batekin erabiltzea euskara ere lanean. Zerbitzu publikoetan uste dugu behar bat dela euskaraz eskaini ahal izatea zerbitzu hori. Eta hori, gainera gure arloan dela erizaintza eta osasungintza eta hori oso garrantzitsua da etortzen diren pazienteak ez daude bere momentu berenean, eta ja bastante saia da hori, eta gainera batzen badugu ez dutela oso ongi ulertzen erdera eta egoera asko txarragoa da. Lehenengo bildu ginen zenbait irakasleekin, eta esan zuten izan zen, bai leku aldetik eta bai irakasleak kontratatzeko alde horretatik, arazoak egongo zirela, lehenengo bilatu bidezelako profesionalak euskaraz kontatzen zienak eta arlo horretan bereziki, eta gero lekua hau da fakultate oso txikia. Horten, lau karrerak, lau kurtsuak fakultate berdinean.